Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur otsailaren 27 da eta hasi egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. Ondarrako udala hasi da Kaminazpi sarrerako lanak egiten. Alde batetik autobus geltokiaren atzeko igarobidea zabaldu nahi du udalak eta bestetik Txominagirre ikastolaren paretik Kaminazpi 21-erainoko espaloia egingo dute. Lan horiek eginda udalak auzotarren premiei erantzun nahi die. Ondarroako udala jakitera eman duenez Beharrok 3 hilabeteko iraupena izango dute eta Iturribarren egindako hirigintza lanen jarraipena izango dira. Kaminazpikoek arazo garrantzitsu bi konpontzeko eskaera egin zuten eta proiektu horrekin eskaera biei konponbidea emango zaie. Alde batetik Txominagirre ikastolaren paretik Kaminazpi kaleko 21. zenbakira bitartean ipiniko da espaloia eta bestetik autobus geltokiaren atzeko igarobidea zabalduko dute ibilgailuak errazago pasatzeko. Herritarren segurtasuna bermatze aldera egingo dute espaloi berria. Izan ere alde horretan ez zegoen espaloirik. Espaloi horrek 80 metrotik gorako luzera eta 2,20 metroko zabalera edukiko du. Espaloi berriagaz batera eta energia aurrezteko helburuagaz LED sistemadun farolak ipiniko dituzte. Horrez gain, bidearen beste aldean ere konponketak egingo dira. Autobus geltokiaren atzean pasabide oso estua dago eta sarri autoak ezin pasata geratzen dira. Arazo hori saiesteko eremu hori 80 zentimetro zabalduko dute. Bizkaibusaren geltokiaren inguruan seinale horizontalak ere ipiniko dira, gaur egun seinalerik ez dagoelako. Era berean auzoko 2 eskaileratan ere aldaketak egingo dituzte. Kaminazpi 15 eta 14 ematen dutenak hain zuzen ere. Gipuzkoako Foru Aldundiak Mutrikuko herrigunea eta Mijoa industriagunea lotuko dituen bidegorria egiteko proiektua aurkeztu du. Lanak udazkenean hastea aurreikusten dute Aldundikoek eta 2016ko udan bidegorria egindea egongo dela baieztatu dute. Albistearen aurrean herritarrek poza azaldu dute. Mutrikuko udalaren eskariz, Mutriku eta Mijoako industrialdea batuko dituen bidegorria egingo du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Joseba Palenzuela Mutrikuko alkatearen iritziz, hainbeste urte pasa eta gero, proiektua gauzatzera doala jakitea pozgarria da. Mutriku Saturraranekin lotuko duen bidegorria 2 zatitan egingo dute. Lehenengo eta behin, Mutriku Mijoa industrialdearekin lotuko duen zatia egingo dute, eta aurrerago Mijoa industrialdea Saturraranekin batuko duena. Hala ere, Saturraranera modu seguruan gurutzatzeko zebrabidea hurrengo hilabetetan egiteko asmoa agertu dute Foru Aldundikoek. Proiektu osoa aurrerago gauzatuko baldin bada ere, zebrabidea proiektu horretatik atera eta aurretik egiteko asmoa daukagu. Herritarrei aukera bat eman nahi diegu bidea modu eraso eta seguru batean pasatzeko. Azaldu zuen, Unai Erroitzenea Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun zuzendariak. Aurrekontuari dagokionez, urteak arinago planteatuta zegoen proiektua baino, ia 1 milioi euro garestiagoa izango da. Germán Pozas Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun departamentuko teknikariak adierazi zuenez, lanak egiteko 2,7 milioi euro inguruko aurrekontua izango dute. Bidegorriaren azpitik auzoko saneamendua ere egingo dute, eta lanen zati hori ura agentziak ordainduko du. Neurriei dagokienez, 4 metroko zabalera izango du, oinezkoentzat eta bizikleta erabiltzaileentzako 2 metro. Eta beste behin ere haize eta olatu denboralek ikuskizuna eskaini dute asteon. Martitzenean 7 metro inguruko olatuak eta haize ufada handiak izan ziren protagonista. Eta eguaztenean alerta laranjak bere horretan jarraitu zuen. Hain zuzen ere egun horretan bertoko ibaiek gainezka egin zuten zenbait puntutan. Klima aldaketa dela eta denboraleak gero eta gehiagotan gertatuko direla diote adituek.
Denboralea batez ere kostaldean nabaritu zen Martitzenean. Euskalmet, meteorologiako Euskal Agentziaren ustez, Atlantiko Azoretako antizikloiaren eta Uharte Britainiarretan eta Italiako iparraldean zeuden bi depresioen arteko korridore batean hainbat fronte pasa ziren eta horiek Bizkaia eta Gipuzkoa eta Araban eragin dute. Horrek guztiak itsasaldeko haize zakarra ekarri zuen bertora eta nola ez, olatuak izan ziren protagonista Martitzenean eta Eguaztenean. 7 metrora artekoak izan ziren handienak eta gogotik astindu zuten kostaldeko hesiak. Lekeitioko malekoia itxi egin zuten olatu handien arriskuengatik eta berdin egin zuten Ondarroko portuko morro handiagaz. Ez beharrik gertatu zenez, herritarrek tokirik onenak hartu zituzten ikuskizuna ikusteko. Horrez guztiaz gain baina, turrumoiak eta euri zaparrada etengabeak eduki ditugu aste osoan. Eta han justu, etengabeko euri zaparradek eragin zuten Eguaztenean, Lehar eta Artibai ibaiek gainezka egitea. Lea ibaiak Amorotoko Oleta auzoan egin zuen gainez eta Artibaik Berriatuko hainbat guneetan. Asteburuan eguraldia zertxobait hobetuko bada ere, tarteka zaparradak egongo dira eta mendiek zein errepideek ez dute zikatzeko denborarik edukiko. Beraz, errepideetan kontu zibiltzeko abizuak hortxe egoten jarraituko du. Azkenean ere Eusko Jaurlaritzak Ondarroko portuko aparkalekua erdibitzea erabaki du. Erdia herritarrek erabili ahalko dute doan eta beste erdia portuko beharginentzat izango da. Dena dela portuan aktibitaterik ez dagoenean herritarrentzako utzitako esparrua zabaldu egingo dutela aurreratu dute Jaurlaritzakoek. Ondarroako portuko aparkaleku erdia doan erabili ahalko dute domekatik aurrera herritarrek. Aparkalekua zabalik egon den 2 hilabeteetan arazoak sortu direla adierazi du Almudena Ruiz de Angulo Eusko Jaurlaritzako azpiegitura eta garraio zuzendariak. Izan ere, portuko beharginek ez zuten aparkatzeko lekurik aurkitzen. Horregatik aurrerantzean herritarrentzako aparkaleku erdia lagatzea erabaki dute. Arazorik larrienak domeketan gertatzen ziren. Izan ere egun horretan alturako arrantzontzi asko porturatzen dira eta beharginek autoa aparkatzeko arazoak edukitzen zituzten. Arazo horrez gain aparkalekuan ibilgailu handiak aparkatuta egotean ere arazoak sortzen zirela gaineratu du Jaurlaritzak. Arraina deskargatzerakoan eta kamioietan sartzerakoan eta arrantzontzietara gasoila sartzerakoan ere arazoak sortzen ziren. Aparkalekua 2 zatitan eginda, 2 sarbide egongo dira. Gaur egun ibilgailuek erabiltzen dutena eta kofradia ondokoa. Portuko beharginek kofradia ondoan dagoen sarbidea erabili beharko dute eta herritarrek gaur egun erabiltzen dutena. Donostia 2016 kultur hiriburu egitasmoaren baitan egingo den emusik musika jaialdiaren egoitza ofizialetako bat izango da Mutreku. Jaialdia datorren urteko maiatzaren 6-tik 8-ra egingo da eta 120.000 musikari baino gehiago parte hartuko dute. Mutrekun zehatz esateko 2 emanaldi eskainiko dituzte eta horietan 300 musikaritik gora elkartuko dira. E-Musik 2016 Europako musika eskolen jaialdiaren gonbidapena onartu ondoren, Mutreku jaialdi erraldoiaren egoitza ofizialetako bat izango da. Egitasmo horri esker, Mutrekuren izena Europan zehar zabalduko dela nabarmendu du Joseba Palenzuela alkateak. Funtsean, jaialdiak 120.000 ikusle baino gehiago bilduko ditu Donostian datorren urteko maiatzaren 6-tik 8-ra. Oro har, 10.500 musikarik, 26 herrialdeetatik etorritako 420 taldek eta 1.000 ekitaldi baino gehiagok osatuko dute jaialdia. Herritarrek bestalde, Europako leku ezberdinetatik etorritako gazteek jotako musikaz gozatzeko aukera izango dute. Egingo diren emanaldi guztien artean, 2 mutrikun egingo dira maiatzaren 6an eta 7an. Europatik 300 musikari etorriko dira mutrikura eta horiekin guztiekin batera ariko dira mutrikuko musikariak ere. Hala ere, musikari ez gain, herritar guztiek parte hartzea nahi dutela adierazi du Mikel Mate Donostiako Udal Musika Eskolako zuzendariak. Momentuz, elkarlanerako hitzarmena
sinatuta dago eta prestaketa lanetan ari dira antolatzaileak. Donostiako Anoeta Estadioan esaterako jaialdiari hasiera emateko ekitaldia egingo dute eta horretan jaialdi osoan parte hartuko duten musikariak batu nahi dituzte. Bideo horretatik aurten hainbat hitzordu izango dute musikariek. Roberto Bergara Mutrikuko Musika Eskolako zuzendariaren esanetan, Mutrikuko Musika Eskolatik egun lagun baino gehiagok parte hartuko dute prozesu guztian. Eta asteon asteko irudia atalean honako bi irudi hauek eskaini nahi dizkizuegu. Mutrikuko Ibiri auzoko baserritarrek salatu dutenez, azken aldian txakurrek hildako ardiak aurkitu dituzte auzoan. Otsaiaren 15ean Ibiri auzoan Arribini eta Muñotik gertu lau ardi lepoan moztuta hilik agertu ziren. Eta injustu ikusten ari zareten irudiak orduan ateratakoak dira. Animaliak lepoan aginkadak zituztela agertu ziren eta ez zuten gorputzeko beste tokietan oskadarik. Gainera ardi horiek orain gutxi erditu zuten eta bildotzei bularra ematen ari ziren. Kumeak onik atera badira ere jabeek artifizialki elikatu beharko dituzte. Asteburuari dagokionez asteon ziortza Bolibarrera joko dugu. Izan ere bihar Zuaitz Gurrutxaga telebista aurkezle eta futbolari ohiak bakarrizketa eskainiko du udalareto nagusian. Ekintza herriko euskara batzordeak antolatuta dago eta herritarrei bertara joateko deia egin diete. Dena dela gainontzeko herrietan ere asteburua ekintzaz bete-beteta dator. Elgoibartarrak futbolisto baten konfidentziak bakarrizketa eskainiko du bihar. Saioa herriko euskara batzordeak antolatuta dago eta udaletxeko areto nagusian izango da arratsaldeko 6:30 hasita. Oro har, Gurrutxagak futbolaria zen garaiko pasadizoak kontatuko dizkie herritarrei, umorea oinarri hartuta. Elgoibartarra han eta hemen ibili da bakarrizketa eskaintzen, Leartibaiko hainbat herritan ere egonda, eta guztietan herritarrek barre algara handiak egin dituzte. Saioa egin eta gero, euskara batzordeak herriko berba eta esaera zaharren lehiaketako sariak banatuko ditu. Herriko berba asko galtzen doazela ikusita, abenduan abiarazi zuten lehiaketa. Berba horrek batu eta bizi gehiago ematen ahal egintzeko helburuagaz. Guztira 3 sari banatuko dituzte. Lehenengo saria tablet bat izango da, bigarrena 2 lagunentzako afari bat eta hirugarrena 1000 luze jolasa. Gaurko zausi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzanen papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki eta datorren astera arte. Betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera.
Zaurak txoratzen nator ni ere gaur zure etxera. Maitasuna